Y os lo digo aquí, en Durango, donde hemos tenido un gobierno durante 40 años para ofrecer, donde hemos venido nosotros para ofrecer una nueva forma de hacer política, una forma de gobernar desde la cercanía, desde la buena gestión de los recursos municipales, desde la transparencia. Porque en Durango y en toda Vizcaya... Hay dos modelos principales de ver las instituciones: uno de trabajar para una élite, la élite del dinero, y otra, la que trabaja para defender los derechos y los intereses de nuestras vecinas y vecinos. Y lo digo así de claro: La urte auetan duranga renzako, la negite naritugara. eta lan horrek frituak eman ditu. Hemendik gertu, Durangoko bi altzor ditugu. Andramariko portiko eta eskurdi jaialai frontoia. Gobernura heldu ginenean oso egoera txarrian zeudeten. Dirudienez, ez ziren haientzat proiektu estrategikoak esaten duten bezala, baina guretzat bai, estrategikoak ziren. Eta bi, urte, bi urtetan berreskuratu ditugu edifizio hori altzor horiek garrontzako. Eta hor dauia, eskurdi jaialai frontoia, dizdiratzu eta gure portiko, ba, laizter bebai dizdiratzu ikusiko dugu. Eta ez diez, kaso bakarrak, beste dozenako e, edifizio singularrak Durangon topatu ditugu urruina batean. Horregaitik, gu etorri gara Durango beste bide batetik eramateko eta hor demostratu dugu guk gobernatzen dugula beste modu batera. Orain, gestio aldaketa hori egon kortxera etorri gara. Eta ez duzue sinestuko zinestuko, zenba lan dekogu oraindik udalien egiteko, zenba gauza, zenba proiektu, zenbat idea. Batzu, martxan dekoguz, eta egin behar duguna da hori, egonkortzea, baina beste batzu, oraindik martxan ipintzeko. Eta beti, zeuen ondoan, pres entzuteko, zebek dekozuen ideak Edo arazoak guri helarazteko eta gu udaletik martxan jartzeko. Horregaitik, hain beharrezkoa da beste lau urte jarraitzea durangoko udalean. Horregaitik, da, ene importante, etorri, etorri, ekarri dugun aldaketa hori egonkortzea.